Prudentzio eta Mari. Udaberriko, egun eguzkitsu batean, mendira jutea bururatu zitzaien Prudentzio eta Mari. Ai, egun ederra egiten duena gaur! Guazen mendira! Bai, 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 guazen mendira! Perretxiko eta barrazkio bila! Mendian, perretxiko eta barrazkio bila bat zeuden! Marik eta Prudentzio, eramaz dituzten otarra hundiet, ondo bete ondoren, etxera bueltatu ziren. Etxean, sekulako bazkari goxoa prestatu zuten, barrazkioa eta perretxikoak saltxan. Hau bai, bazkari bikaina! Bai, bai, hause! Hau bai, bazkari ederra! Ha, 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 ha! Marik eta Prudentziok erabaki zuten urtero apirilaren 27an Armentiako kanpan bazkari ederrura errepikatuko zutela. Eta bazkari hortara inguruko lagun guztiak gonbidatuko zituztela. Eta ala bazan edo ez bazan, sartu dadila Gasteizeko plazan eta atera dadila San Martineko plazan. Tuntuna eta trompeta soinua, gure patroiaren erretreta. Tuntuna eta trompeta soinua, gure patroiaren erretreta.